Aitzol, esan egia, hau guztia antolatu duzue, ikastaro hauek, baina azken baten festatxo bat egiteko, bapo jateko, alako parajean gainera. Eta ikasteko. Ikasteko. Horta etorri, ikastea. Haukagu lujo bat, kriston sukaldari onak etorri zaizkigu, parrillero onak, eta bereekin, ikasten egia, ezta. Gehienetan txuleta jaten da, edo kostilla jaten da, bai, parrillan, baina gaur egingo dena da, entrekula, entraina ingo dia, oitxura ez daukaten pieza horiek. Hemen esaterako Aitzol, hau zer da? Hau da mutxurra. Txerriaren mutxura. Aurre dintzena da atzo egosi, eta egosi ondoren parrilek egingo diona da bere puntu eman. Nik zartuko dut muturra, edo Durangaldean dioten modura musturre, parrilak badu bere ikutu hori eta bere usai berezia, ezta? Eta gaina ikatzak ematen nahi dion gustua, guzti desberdina da, ezta? Parrilak egiten duna da elementua bilusirik erakutsi, ikatzak ematen dion ahumatu puntu horrekin, hori elementu bat bere momento optimoan dagonean denok eskertzen dugu. Buelta eman diozu jada honi, bai, bestaldea ondo eginda dago? Hemen aldetik azala dago, azala edo, kanpoko aldea, eta orduan horregatik kolore desberdina hartzen du. Buelta emango diot berriz. Bai, eman. Hobe gainera, adibidez, hau guztia janda gero, gaur edo bihar azterketa mediku hurik ez egitea, ez joatea badazpada, ezta? Nik uste otola inbar dela. Konturatzeko ez dela zer gertatzen. Herrira jetxi, da ikusi, edadeko jentea da zemat jandon, ze jandon, da hor da hitzea, bueltaka. Osea, gugok ere hola jungo gara beraio bezala. Iozu bota inbeste gatza. Ez da komenia inbeste gatz. Bai, hemen bakotxa du bere errezeta. Hau gatza erdize bera joan da, beste guztie hor gelditu da. Gero probatu eta esan dira gazi bat da edo ez. Gatzi gabere, Gatzi gabere probatu gara. Pinto gu eta gatza motela. Ara, baina gurina pixka falta zaion. Sortzen da zuen artean eztabaida beraz gauza hauekin, ezta? Gehiago bota, gutxiago bota. Zuderik gabe, hemen gaur goizean ibili gara danak hemen esaten bakotxa esan zon berea. Zuk mundakan, portuondo jatetxean, zeure jatetxean, alakorik egin duzu inoiz, parrilean? Ez dut egiten hon. Horregatik etorri gara burtsu bet, ikestera, beste parrilla mota batzuk, beste produktu batzuk. Nik lan eta ik jai edo, nola da hori ik lan eta nik jai edo, denok jan eta denok lan, edo lan eta jai, nola da? Normalean... Jan eta lan. Jan eta lan. Bukatzeko, Mikel, ardia jango dugu. Ardia parrilean eginda. Bai. Tuko uzatitxo hau? Norbaitek ez du sinistuko, Xamurra dela, goxua dela. Norbaitek ez, jente asko. Zu zeuko esan duzu, ala baita. Netzako da, gu daukagun aragi onenetariko bat. Gaztainazpi, ze honezkero tripazorriak mugituta izango dituzu, ezta? Zortzitan bukatzen duzu, beraz, zatoz gero, agian zehozer geratuko da zuretzako eta. Seguro zerbait gertatzen geratzen dela, seguro. Agustin Esenarra eta Mikel Severio, Getaitik, Euskal Herria zuzenean. Adio.